Bai, Euskarari ziurtagiria aurkeztu zenean bere garaian diplomak eskaintzen zirela eta ezagutarazi behartzan, enpresa mundura, lan mundura joan zan, herriz herri ere erakunde desberdinetan ibili ziren, kontseilutik ura guztia aurkezten, ez ezaguna zan zerbait eskaintzen ari zan hartan eta zan saritzea nolabait eta aitortza bat eskaintzea publikoki Euskalduntze prozesura abiatu zuten erakunde desberdinei, bai. Neurri horretan, urte hauetan guztian egindako lanak bere emaitza izan du batetikan egonkortu egin delako urtero ematen den aitortza eta saritza hori, baina garrantzitsuagoa dena. Da, enpresa munduan, lan munduan, ostalaritza, esparru sozioekonomikoan, oroar, kultura ere hor barruan sartuta euskalduntzeari eutsi zaiola. Finean, erakunde otatikan hainbat neurri hartu ditzakegu, normatiboak ere sustatze lan bat garatua izan dein, baina norbearen baitan ere badago lan horri ekitea, nola ez lan esparrutikan hasita ere. Berazen benetan jendartea, ziurtagiria, erakundeak esparru desberdinen artean eratutako lanaren ondorio oso bikaina izan da. Eta bai Euskarari ziurtagiria ekintzaile izan zen, bere garaian horri eusteko garaian, aitzindari ere izan zen, eta egindako lanaren ondoria, lehen esan dudan bezala, bistakoa da, enpresa asko, elkarte asko, pasadielako, ziurtagiri hori jasotzetik, eta oraindik etortzeko daudenak ere gehiago izan behar dielako, noski.